Bueno, eguerdion, dagoeneko gauza berri askorik ez dute esango nik. Beraz, saiatuko naiz harin egiten, ze ikuste dut presta dutela ja atxeden aldera joateko. Beraz, ongi etorri denoi, eta nik ere pixka bat azalduko dizuen nire ibilbidea zein izan den, baten bati laguntzen baldin badio, ezta, ongi etorria izan dadila. Esaten zuten bezala, andereñoa naiz, maistra naiz, horretaz gain psikopedagoga eta azkenengo urteetan heriotzan, galeran eta doluan espezializatu egin naiz. Hemendik esaten zuten, bokazioa euki ez euki, nik egia da bokazioa txikitatik euki dudala, umeekin lan egitea gustatu izan zait, baino hortik komentatu den bezala orientatzailearen kontra ibili behar izan nintzen. Batxilergoan hasitakoan, badakigu nerabezaroan denaren kontra, gurasoen kontra, nor naiz, edo hortan murgilduta, filosofatzen, ez dakit, baino zer nahi dugu, planteatzen zaigu hor batxilergoa, lehendabizi, laugarren DBH-nean batxilergoa egin edo ez egin, batxilergoan zer, aukerazko asignaturak, niretzat aukera horiek, beti ardura handiarekin hartu izan ditut. Eta orduan zalantzak sortu zitzaizkidan, institutuan irakaslek esaten ziaten, ean ere notekin, ze gaitasun handirik ez daukat, baina bai langilea izan naiz, eta ean ere notekin bakarrik magisteritza egingo oten nuen, Zoritxarrez magisteritza hezkuntzan bertan ez dago oso baloratua. Baina, beste aukera batzuk tanteatu ondoren, egia da argi izan nuela zer ez nuen nahi, eta iritsi nintzen bokazio hortara berriro. Ni herri txiki batekoa naiz, 2500 biztanleko Arabar herri batekoa, eta ordan niretzat Gasteiza joatea bazen bidea, ez? Orduan, 17-18 urterekin, esan nuen, magisteritza eta etxe ondoan egingo dut, Gasteizen, baino bai, gero esaten nuen, hemendik komentatzen zenutena, pixkat urrutiago eta helduen mundu hortara sartzen hasi, ez? Orduan, magisteritza ikasi nuen, gainera lehen hezkuntzan, ez? Osea, inork nahi ez zuena, baino, nik argi neukan hori nahi nuela. Gerora, ardura handia ikusten nuen aurrekin, 20 urte, 21 urte bete berrirekin, 25 aur nire ardurapean eukitzea, ardura oso handia ikusten nuen, eta esan nuen, psikopedagogia, ez? Eta nahi nuen, hori, gurasoenetik aldegin, eta Donostira etorri nintzen. Uda hortan ere esperientzia bila, Perun egon ginen, aurren aterpe batean. Beste bizi modu bat ikusi genuen, eskerrak eman nizkion, Markelek esaten zuen bezala ere, ez? Gizarte hontan bizitzeari. Eta zorte auki nuen, eta lehenengo lan kontratu serioa esango genuke, ez? 16 urtetatik, partikularrak ematen, eskupilota eta palako begirale eta isialdiko begirale ibili izan naiz, denetik, ez? Probatu izan dut, beti aurrekin lotuta hori gustatu izan zaidalako. Zorte auki nuen, eta esaten nizuen bezala, lanpostu bat lortu nuen hezkuntza formalean irakasle bezala. 2 urte eman nituen eta langabezian gelditu nintzen. Orduan, hor nola ez dakidan geldi egoten, esan nuen zerbait egin behar dut, ez? Kirol monitore titulo atera nuen, ze ibilita egonda ere, ez neukan, ibili nintzen, ez? Beste planteatu nion berriro nire buruari, ez? Lehen esaten zutena. Benetan hau da gustatzen zaidana, agian beste zerbait, berriro egon nintzen deskarte hortan, eta ez, argi neukan, hezkuntza gustatzen zitzaidala. Baina nola langabezian nengoen, probatu nuen aurrezkuntzarekin. Aurrezkuntzan izena eman nuen, hasi nintzen ikasten, eta lanean hasi nintzen berriro.
Zergatik kontatzen dizuet hau? Ja aurrezkuntzako gradua ja beste adin batekin egin nuen, irakasleekiko eta ikaskideekiko harremana beste bat zen. Horregatik denbora eman zuen buruei ere zer nahi duzuen edo nondik nahi duzuen presari gabe aukeratzeko edo bide desberdinak jorratzeko. Ona gonbidatu naute heriotzaren pedagogiaren inguruan eta egindako lanagatik, eta hori gerora iritsi zen. Ja 28 urte nituela. Eta zergatik etorri zen? Nire kasuan izan zen zer gustatzen zitzaidan, baina lanbidean ere behar batetik abiatuta, ezta? Aurrezkuntzako gradua egiten nuen bitartean, beharrak ikusi genituen heriotza kontuak, dolu kontuak zirela eta eskoletan. Eta orduan, Bartzelonara joan nintzen, galeren eta doluaren kounselina ikastera, Ipirri institutuan. Eta hortik, biak uztartzen ibili naiz, ez? Bai magisteritza, lanbide bat behar nuen, ogibide bat, lehen komentatzen zutena, ez? Hemen etxea ordaindu behar da, janaria ordaindu behar da, arropa ordaindu behar da, eta ez dago besterik. Nere bokazioa gaur egun, bagian heriotza galeren eta doluaren pedagogiaren inguruan dijoa, baino ez da erreala. Esaten nizuen, txiki-txikitatik umea gustatu izan zaizkidala, ama bokazioa ere banuen, eta gaur hemen, heriotza aurrekinetik banator, baino emakume bezala ere banator, ez? Eta emakumeok, zoritxarrez gaur egun oraindik ere, zailtasun gehiago eduki ditzazkegu. Baino, badaudela bideak karrera profesionala uztartzeko ere. Nere kasuan, hezkuntza publikoan nabil lanean, eta horrek ez du errazten gerora beste ibilbide batzuk eukitzea profesionalki, ze esklusibidadea daukagu, baino egia da, beste ardura batzuk hartu ditu dela adibidez aurten eskolan, eta uztartu dezakedala, gerora, hobi bezala, hitzaldiak, tailerrak eta ematen. Orduan, lehen komentatzen zutena, ez? Bai izan daiteke bokazioa edo ez, baino bai asetu behar zaituztela nik uste. Bai ogibideak alden neurrian eta gero ofizioak, ez? Hori izango litzateke pixka nire ibilbidea, ez da? Gaur egun hortan nabil, eskola batean, eta, gero formakuntzak eskaintzen, helduak ahalduntzen. Nire esperientziatik ze esango nizueke, orain arte esan dizuetena. Denbora hartzea, kaso egitea zuen sentsazioei, asetuko zaituzten zerbait egin, eta horrek bizitzan zehar ez du beti berdina izan behar. Aldaketei, nik beldurra ez nuke esango bertigoa beti ematen dute, baina aldaketei irekita egon, komentatzen zuten bezala, erabakiak hartu. Gaur egun erabakiak hartze hori askotan kostatzen zaigu, ze gero ardura gurea da, erantzukizuna gurea da, baino asko asetu egiten gaitu ere. Eta hori izango litzateke, entzutea zer behar duzuen zuek, zer behar den inguruan, eta hortik erakartzen zaituztena aukeratu. Ta presarik ez euki, okertzeko beldurrik ez izan, eta erabakiak hartzen joan. Besterik gabe.